2024ko jarduerak. Joandan urteko batzar nagusia, Labairuko Euskal Bibliotekari Ander Manterola izena ipinteko omenaldiagaz burutu genduan. Urtea amaitzeko ganera, beste aitorpen bat behartu genduan. Ohorezko lauaxeta saria. Bizkaiko Foru Aldundiak euskerearen nazioarteko egunean urtero emoten dauana. 24 lauaxeta ohorezko saria Labairu Fundazioarentzat. Eta saria jasotzeko hemen dugu Igone Etxegarria Labairu Fundazioko zuzendaria. Ibilbide oparoa eta emonkorra egin izana autortu euskuen sari horren bitartez. Beraz, sari honek aurrera egiteko bultzadea emoten dozku. Irakaskuntzan, ikerketan eta euskerearen zabalkundean alegin handiagoa egiteko. Hain zuzen be, bide horren barruan, 2024an egindakoak gogoratzera gatoz orain. Zerbitzuetatik hasiko gara. Izan be, gure zeregina euskerea eta euskal kulturea lantzea eta zabaltzea da. Eta horretarako, hainbat lan arlo ditugu. Irakaskuntza, zutabeetako bat dugu Labairu sortu aurretik hasita. Gaur egun, gure eskolak hartzen da bezan ikasle gehienek, edo agiria lortu gura dabe, edo beharlekurako lantzen dabe hizkuntza. Horregaitik, euskaltegian ez beharlekuetan be emoten dugu zainbat eskola. Ikastaroen artean era askotakoak dagoz. Ikasturtekoak, udakoak, azterketa jakin baterako prestatzekoak, online, ia 40 beharginek jardun izan dabe gitxi asko horretan. Baina barrikuntza batzupe baditugu arlonetan. Orain dela urte bi, Peñaskal Fundazioan hasitako bideari tiraka etorri da urten Otxarkoagako lanbide eskolan hastea, hainbat taldegaz gainera. Oinarrizko euskera maila irakasteko taldeak izan dira. Horregaz batera, enpresetan normalizazio planak egin eta indarrean jartzen doguz. Helburua da, lantegiotan euskerearen erabilera indartzea eta ohiko bihurtzea. Horretarako, diagnostikoa egiten deutzegu eta aurrera eroaten lagundu, eskolak, itzulpenak eta ganerako zerbitzuak emonaz. Bezeroen artean, udalak, erakunde publikoak eta sektore pribadukoak daukaguz. Batzuk aitatzearen, Sukarrieta eta Zaldibarko udalak, Urpartzuergoa, Caritas, Euskalduna Jauregia. Hemen beste zerbitzu batzupe aitatuko doguz. Bilboko udalean, egitasmo biren ardurea daroagu. Euskerearen aholku batzordearen idazkaritza eta mikoleta ipuin lehiaketa. Eta urten, lehenengo hasi gara idazlagun zerbitzua emoten Eusko Jaurlaritzako funtzionarioei. Hau da, eurek sortutako idatzietan trebatzeko zerbitzua. Era horretako lanak egiteko profesionalak behar izaten dira eta geuk emoten dugu urtero horretan trebatzeko ikastaroa. Horko ikasleak gure lanpoltzara eroaten doguz gero. Itzulpenen atalean ohiko lanak egin ditugu eta eskura izan ditugun lehiaketetara aurkeztuara. Gure zerbitzua batez be gaztelaniatik euskerarakoa da, bai bizkaieraz, bai batuaz. Euskerazko egitasmoakaz jarraitzeko, gure hiztegian 1500 sarrera eta azpizarreratik gora gehitu dira. Hainbat eta hainbat ordain, sinonimo eta adibide batu, eguneratu eta moldatu ditugu. Gogoratu, hiztegiaren APP-a be badagoala telefonotik zuzenean konsultetako. 2024ko urtarriletik urrira, 350.000 erabiltzaile inguru sartu dira Labairu hiztegiaren webgunean, gehien baten mugikorraren bitartez gainera. Hiztegiko emaitzen zabalkundea egiten alegintzen gara sareen bitartez eta beste bide batzuetan. Bizkairaren atarian eta Bizkaia irratian kasurako. Euskerearen produkzio literarioa dalata, Litere Baskonize aldizkariaren 19. zenbakia argitaratu dugu. Eta idatz eta mintz aldizkariaren alebi.
1980ko hamarkadan hasitako bideari jarraipena emonaz. Aurten, egitasmo berezia bete dugu Bilboko udalarentzat. Uriburuak batez be 20. mendean, euskereagaz izan dauen loturea adierazteko, erakusketa ibiltaria prestau dugu. Ia 4 hilabetean, uriko barruti guztietan egon da ikusgai. Panelen bidez, hor jaso dira literaturako obrak eta idazleak. Toponimoak, ahozko lekukotasunak, herri ekimenez sortutako hainbat egitasmo. Kili-kili, euskerazaleak, ikastolak, euskaltegiak eta abar. Abeslariak, bertsolariak, antzerkia eta arte guztietan izan dauen garapena. Ofizialtasunaren garrantzia eta erakundeen babesa. Paneletako informazioa, QR bidez, bideo eta material osagarriaka hornituta egonda. Gure herri ondarearen barri zabaltzeko era askotako egitasmoak egin dugu zaurten be. Ikusentzunezkoen artean lan bereziak ekoiztu ditugu. Atletik Fundazioagaz batera, kasurako, Amaika Andra Zurigorri ordubeteko bideoa egin dugu. Andrek futbolean eta atletiken egindako bidea erakusteko. San Mamesen eta Thinking Football Festivalean aurkeztu zen publiko handiaren aurrean. Labairu etorri jakunean Amaika Andra Zurigorri izeneko dokumentalaren proiektuagaz segidan maitemindu ginen. Futbolean garrantzitsuak izan diren emakumeak gogoratzea eta haren izkutuko lana azalaraztea beharrezkoa ikusten gendulako eta bide batez historia euron ahotik entzuteak ere hori are garrantzi gehiago emoten dotzolako. Justiziazko dalako. Beste dokumental luze bat Jaurlaritzako diru laguntzari esker bideratu dugu. Naturaren gurpilean goaz izenburua daukana. Naturea gure bizitzan, pentsakeran eta erritmoan daukan eragina da ikusentzunezkoaren ardatza. Agina da, dinogunean, agin lekua egoala, han, ezta? Eta horrek emon deusku guri, baserriari emondako izena, eta baserriaren ondoren guk abizentzat darabilguna. Eta horregaitik, basoa, izenean eta odorean daroago. Horrez gainera, herri kirolak eta emakumeak proiektua egiteko, hainbat grabazio egin deutzeguz, harri jasotzen, aizkoran, segan eta beste modalidade batzuetan dabiltzan eta bidea zabaldu daben Andrei. Lan horrek jarraipen eukiko dau 2025. Ikusentzunezkoen artean, ibilbide bat atxakiatzat hartuta, Bosturia oinez eta herriminez aurkeztu dugu. Eta, Lemoizko Sarako etxe, lehenaren itzala gogoan izeneko lana egin dugu. Honezkero 4.000 ikustaldi izan dituana. Liburu moduan be argitaratu ditugu proiektu batzuk. Kasurako, Bedian jai giroan herri ginen izeneko egutegi tradizionala jaso dugu. Dantza taldeak Bilbon, diktadura garaian, taldeok izan eben garrantzia aztertzeko. Txalopin txalo kantutegian Durangaldeko herri kantuak batzen dira, belaunaldiz belaunaldi transmitidutakoak. Atxia mutxia konelipan, zure semie errotan, errota txikizen klinklan, Katalina buelta, buelta matxalen, txipi txipi txo. Etnografia atalak, ondareko gaienganeko artikuluak dira. Sarean, astero zabaltzen ditugunak euskeraz, gaztelaniaz eta ingelesez. Gure webgunean dagozdanak dagoeneko 500 inguru. Urteko gai guztien artikulu autuaka osotu dugu gurean ze berri bildumako azkeneko alea, 9. honezkero. Kulturartekotasuna langaitzat hartuta daukagu aspaldion. Munduenea ipuin bilduma egin genduanetik, beste produktu batzuk be jorratu doguz. Kasurako, ipuinok bideo formatuan ipini dugu sarean, liburuko marrazkiak eta audioak erabilita. Honezkero, 2. bilduma be atera dugu. Eta mundu bete jai egitasmoaren bitartez,
gure artean bizi diran 6 kulturatako jaiei buruzko beste horren beste bideo eta liburua prestau doguz. Egitasmook kulturen artean zubiak egitea eta elkar ezagutzea daukie helburutzat. Eurak ezagutuz, euskarara aurreratzeko loturea sortu gura dugu. Labairu gizartetik sortu zen eta beragaz lotuta egotea ezinbestekoa dau. Herri erakundeetan parte hartzen dugu ordezkarien bitartez. Kasurako, Bilboko Aholku Batzordean, Biosne Sarandonak eta Bilboko Kontseilu Zibikoan Javier Arrietak ordezkatzen gaitua. Lankidetza hitzarmenak sinatu izan dugu urte askoan Eusko Jaurlaritzagaz, Bizkaiko Foru Aldundiagaz eta Bilboko Udalagaz hainbat programa aurrera aterateko. Aurten gainera, Euskaltzaindiagaz eta Mondragon Unibertsitateagaz be sinatu doguz, eta Euskal Museoagaz eta Bikomtekegaz prestetan gabiltz. Gure inguruko unibertsitateakaz aldian kolaboretan jarraitzen dugu. Ohiko mintzaldiei aurten, Akaitze Kamiruagak eta Igon Etxebarriak EHUko udako ikastaroetan zerainen emondakoa gehitu behar jake, eta Akaitzek, Markina Xemenen, heriotza errituei buruz egindakoa bebai. Agintarien aldetik, egiten doguzan ohiko batzarrez gainera, aurten eurak etorri dira Derioko egoitzara. Komunikazioa ezinbestekoa dugu. Horregaitik, aparteko alegina egiten da herririk herri egitasmoen aurkezpenean eta zabalkundean. Bizkaia Irratia bide lagun dugu eta astebiripein han azaltzen dugu egindako lanak. Horrez ganera, Labairu gaur boletinean arpidetza eginda, hainbat jenteri zabaltzen deutzeguz gure jarduerak eta notiziak. Sareetako etenbako argitalpenak astubarik jakina. Etxe barrura begira, hau da nau posible izan da, 35 beharginen ekin biziari esker. Beharginok 3 egoitzatan banatuta gagoz. Aurten kolonekoa barriztau egin dugu apur bat. Danon ekarpenak hartzeko, urtean birritan batzen gara, sortzen diran gora berak, aitatu eta ebasteko. Horrez ganera, prestakuntzari bere lekua egiten deutzagu, eta urten be hainbat gairi buruzko saioak egin duguz. Mitologia, bardintasuna, LinkedIn sarea, adimen artifiziala, hezkuntza kurrikuluma eta ikasegoerak. Gaur-gaurkoz 2025ko egitasmoakaz buru belarri sartuta gabiltz, hurrengo urtean be, 10 atzamarrak betelan zuei erakusteko.